Batetik, babesleak dauzkagu. Euren ustez, lurraldeko merkataritza eta industria kanpokoen eraso kompetitibotik babestu egin behar dira. Kanpo merkataritzari ahalik eta trabak gehien jarriz, barruko biztanleen aldetik. Aurrekoen teorien aurka libre ganbista dauzkagu. Euren ustez, merkataritzaren erabateko askatasunak nazioak aberastu egiten ditu. Bestetik, autarkiaren jarraitzaileak dauzkagu. Euren ustez, kanpo merkataritza erabat baztertu behar da eta gizartea kanpo merkataritzatik askatu. Hain muturrekoa ez izan arren, nazionalismo ekonomikoak kanpo merkataritza erabili behar dela aldarrikatzen du. Baldin eta nazioari mesede egiten badio. Protekzionisten eta librekanbisten arteko polemikak, pentsamendu ekonomikoaren korronteak polarizatu egin ditu mendeetan zehar. Bi joeren ezaugarriak oso modu laburrean esanda, honela ager daitezke. Merkantzien zirkulazio askeak lanaren banaketa albidetzen du nazioartean. Horrela bada, nazioek eskura dauzkaten produkzio faktoretan oinarrituta, ekonomikoki errentagarriak diren ekaiak ekoizteari ekin aldiote. Epe luzean, lanaren espezializazio honek prezioak merketzea eragingo du, eta gauzak horrela, nazio guztiek irabaziko dute. Libreganbioak, produkzio faktoriak eta bitartekoak behar diren tokira eramatea albidetzen du. Horrela, faktore batzuen beharra dauka nazioak, berak sobera dituenak beste nazio bati eskainiz lor ditzake. Nazioarteko lehia askeak nazioen asmamena bultzatzen du, eta honek ondasunen kalitatea eta produkzio modalitateak hobetzen ditu. Libreganbismoak ondasun ekonomikoen zirkulazio askeari eta elkartrukeari traba jartzen dizkioten administrazioaren formaltasunak gutxitu egiten ditu. Nazioarteko espezializazioa oso da arriskutsua nazioentzat. Demagun, lurralde batek ekai bakar bat esportatzen duela. Kasu horretan, lurralde hori ekai horren prezioaren gorabeheren aurrean egoera arriskutsuan egongo da. Kanpotik importatzen den ekaia merkeagoa izaten denez, nazio barruko lantegien istea ekar dezake eta ondorioz langabezia handitzea. Nazioan industria garatzeke dagoenean edo garatzen hasi berria denean, kanpoko ekaien lehiak garapen hori balaztatzen du. Nazioko industria garatzea nahi badugu, kanpoko ekai lehiakorren sarrerari ahalik eta traba gehien jarri behar zaizkio. Kanpoko ekaien sarrera balantzaren egoeraren arabera mugatu behar da. Alegia, importazioak esportazioak baino gehiago badira, kanpoko ekaien sarrera mugatu egin behar da. Aldiz, esportazioak importazioak baino gehiago badira, orduan, hori bai, neurriak hartuta, trabak kendu eta bidea eman ahal zaie kanpoko ekaiei. Honen guztiaren ideia nagusia hauxe da. Nazio baten balantzaren esportazioen platerak pisu gutxi badauka,
bere bizi mailari eusteko beste nazioei maileguak eskatu beharko dizkie eta horrek nazio hartzeko dunen menpe gelditzea ekar diezaioke. Armadari oso lotuta dauden industria batzuk ezin dira desagertzeko sorian jarri, beste nazioetako industriek ekai berdinak merkeago eskaintzen dituztelako. Kanpoko ekaiei ezarritako zergei esker gizartea diruz eta bitarteko zornitzen da, kanpoko naiz barruko premiei aurre egin ahal izateko. Azken finean, askea izan nahi duen nazio batek ezin dio uko egin kanpokoekiko gutxieneko askatasun ekonomikoari. Hori lortzeko modu bakarra, nazioko industria indartzea eta kanpotik prezio honean datozen ekaien importazioaren aurrean babestea da. Gaur egun, oraindik, libre kanbisten eta protekzionisten arteko polemikak bizi-bizi jarraitzen du. Honen arira, esan behar da, François Pérou, ekonomilari frantses ezagunak, agerian jarri zuela nazioaren botere nagusia eta libreganbismoa defendatzeko joera estu loturik zeudela. Neurri handiko produkzioak, bi mundu gerren garaiko armagintzan izan zen akasu, agerian jarri zuen nazioko merkatuaren ezintasuna produkzio guztiari irteera emateko. Ezintasun hori batez ere Europan igarri da. Gure aldiko bi abentura nagusien ondoren, abentura frantsesa lehenengo, Napoleon lehena buru izan zuena, eta abentura alemana gero, bi alditan emana, Guillermo lehenaren lehenengo mundu gerra eta Hitlerren bigarren mundu gerrak. Europa haustura egoera berri batera itzuli da. Nazioetako merkatu txikiei irtenbidea bilatzeko, elkarte ekonomikoak antolatu izan dira. Batzuk oso zabalak eta indarra handikoak dira. Beste batzuk ordea, murritzak eta indar txikikoak. Muga arteko elkarteak hitzarmen batean oinarritzen dira. Hitza ematen duten lurraldeek mugei dagokienez lurralde batu bakar bat osatzen dute. Sortutako esparruaren barruan mugak ezabatu egiten dira, kanpoko lurraldeekiko zergak eta tasak batu eta irabaziak eta galerak aldez aurretik erabakitako baremoaren arabera banatu.